Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko txoio! Tafalla 24. Txoko txoio! Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut. Bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, Iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150ko deskontuarekin. La Colmenak 6 urte bete ditu. La Colmenak 6 urte hauetan bezeroek erakutsitako konfidantzari geure eskerona. La Colmena Eslabakalea 3, Iruñea eta lacolmenatayuda.com webgunea. La Colmena eztia eta gehiago. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Hernaniko herrigunean, Otxuenea sagardotegia dastatu maiatzaren 31 bitartean kupeletako sagardoa giro ezin hobean. Otxuenea sagardotegia erreserbak 3 bikoitz otxuagidoiaenea.comen. Otxuenea sagardotegia Osina Galzoa, Hernani. Euskal Herria Irratia, aukera on. 1, 2, 3, 4. Metrópoli Forala, Euskal Herria Irratian. Egun honen zule, goizeko 9 eta 6 minutu dira. Euskal Herria Irratia zure sintonian. Metrópoli Forala beste 2 ordu zurekin osteguna da eta apirilak 7 ditu. 9:30 nor etorriko den, Iruñeko udal solasaldian EH Bilduko Patri Perales alkate ordea, Gero Abaiko Antxo Fernandez Arantzadiko Aitor Balbaz eta Ezkerrako Edurne Egino elkartuko ditugu. Segoviako espetxeko iesaldia gertatu zenetik 40 urte joan dira, 4 hamarkada, kartzelatik eskapoan joan zirenen artean Vicente Serrano Izko. Gure artean izanen dugu Sarasako semea, gaur esperientzia ura gogoratuz. Gehiago ere, Ainhoa Arano kazetariarekin Panama Papers, Panamako paperez solastuko gara. Oier Lakuntza zientzialaria nanoteknologiaz mintzatuko zaigu. Gaur saioaren amaieran hauesek eta beste hainbat kontu 11 bitartean. Euskal Herria Irratia.eus FMko 91.4. Metrópoli Forala. Egunon, Juan Cruz Lacasta. Egunon, Peio Argilarena. Egunon, Metrópoli Foraldar maiteok eta egunon Igor Eskudero. Ari Eskudero teknikari. Egunon, bikote. Zemuz abiltza. Oso ongi, eta zue. Bakizu zer pentsatzen ari nintzen? Bueno, batek daki. Gaur zerua buruaren gainera erortzen altzaigula. Eta badakizu zergatik? Bada gaur Iruñerrian zerua berun kolorikoa daukagulako. Gris ilun. Honek... Hori esaten zuten Asterix eta Obelisek, ez? Bai, hori esaten zuten Asterixek eta Obelisek, eta are gehiago, gerezpanaiz komikietako batek izenburu hori zuen. Bai, zerua buruaren gainera eroriko zaigu. Dena dela, zutabion artean nekez eginen genuke Asterix eta Obelis. Izan gintezke Asterix eta Asterix. Ez? Horrelako zerbait ere. Obelis besteren bat izan liteke, baina ez dugu esanen nor. Banoa. 9 eta 8. Arren otoi eta favorez, Igor Pertsianar! Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Gaur, Diario de Noticias izan da Nafarroari dagokion albiste batekin zabaldu duen bakarra. Sektore publikoa ikaragarriki arrazionalizatzea. Eskatu du Robledak bere agurrean, kontuen ganberako presidentearen irudikoz dena birplanteatzeko unea da. Berriak berriz, Mozal legea Euskal Herrian lehendabizikoz aplikatu dutela, lauzuta bera zabaldu du hori nabarmenduz. Atxiloketa baten argazkiak zabaltzeagatik zigortu dute Argiako kazetari bat.
kazetari hori Asier López da, saio honetako kolaboratzailea izandakoa. Bijoakio hemendik besarkaderik beroena kazetaritza ezin baita delitu izan. Prentsa irakurketarekin segituz, Urkullu EAEko lehendakariak 1000 egun bete ditu agintean eta argiak, garak, efemerides horri eman dio goiburu nagusia. Bere 3 ardatz nagusien porrota zenbakiekin kamuflatu du Urkulluk. Azpi titularrean irakur daitekeenez, autogobernuaren zein bakearen inguruko ponentziak geldirik daude eta langabezia 13,3tik 14,5era igo da. Berriak Urkulluri eskaini dio azaleko irudia, irribarretxo ageri da lehendakaria atzoko parlamentuko Gasteizko legebiltzarreko osoko bilkuran. Diario de Navarrak azkenik Espainiako diputatuen kongresua begira ireki du, Podemosen eta Ciudadanosen arteko eztabaida gogor batek piztu egin du bi alderdiok gaur PSOErekin eginen duten 3ko bilera. Azaleko irudietara itzuliz, foru prentxan tenisen atzealdeko etxolak edo orubea ikusgai, argazkietan ondean makina bat orubea garbitzen ari da. Diario de Notiziasek irudi horri atxiki dion titularra, garbiketa Errumaniarren kokalekuan. Diario de Navarrarena, udalak etxolak mantenduko ditu. Garan, Iñigo Kabakasen senideek atzo PSeren, EAJaren eta auzitegien aitzinean egindako elkarretaratzeetako irudi bat ikusi dugu. Lehen orrialdeetako 2. mailako goiburuen artean honako hauek eman digute atentzioa. Berria, prostituten bezeroak zigortzeko neurriak hartu ditu Frantziak. Gara, bidarten emaztea hiltzen ahal egindu zen gizonak aurretik ere eraso egin zion. Tamalez albiste hau zaharkitua geratu daia da izan ere emakumea hil eginda gaur goizean jakinal izan dugunez. Diario de Noticias, Nafarroako 50.000 diabetikoetatik 10.000 diagnostikatu gabe daude. Diario de Navarra, Aznarezek bizkarra eman dio Aralarko aingeruari eta Barkosek mezan lagundu du. Kordobiako egunkariaren beste titular korapilatxu batek ere atentzio eman digu. Euskal Herriko itzuliaren etapa nafarra irabazi du Cuminsek lesakan. Euskal Herriko itzuliaren etapa nafarra kontzeptu gisa. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta 11 eguneko argazkiaren tenorea. Gaur hori hautatuko duena, guretzako zintzo demonio, Ander Perez kazetaria. Egunon Andertan nahi duzunean aurrera? Egunon. 601 euro. Ez da inbeste diru kopurua, zergaitia baizik. Espainiako gobernuak argi aldizkariko Asier López kazetaria zigortu du, informatzeagatik. Espainiako gobernuaren Gipuzkoako ordezkariak izenpetu du salaketa, eta argitu du, pasaden martxoaren 3 Eibarren izandako Naroa Ariznabarreta gaztearen atxiloketaren berri emateagatik dela zigorra. Zehazki atxiloketa unearen argazkiak sareratzeagatik, Twitterren. Mozal legea da zigorraren erantzule. Kazetariak jasotako salaketan bada esaldi gako bat. Baimenik gabe egin zituen argazkiak Asier Lópezek, poliziaren baimenik gabe. Eta horrek asko esaten du. Esaten du, edo iradoki, kazetari batek injustizia bat salatzeko injustiziaren egilearen baimena beharko lukeela. Esan lezake, edo iradoki, eraso sexista baten berri emateko erasotzailearen baimena beharko lukeela. Esan lezake, edo iradoki, Spotlight kasua argitara eman zuten kazetariek sexu erasoen erantzule ziren apaizen baimena beharko luketela munduari azaltzeko errealitate hutsa zena. Esaten du azken batean, kazetariak kazetari ez, mezulari beharko lukela izan, gobernuaren mezulari, esan dezakeena esan, eta esan ezin duena isiltzeko. Aldrebesa eta zentzugabea delako da injustua, mozal legea. Eta salatu beharko da, eta borrokatu, eta geldiarazi. Baina bitartean, indarrean dagoen bitartean, ez da intxarra kazetari bat, edo asko, salatuak izatea. Bada zerbaiten seinale, bada kazetaritza librerik.
Estimatu Ander Perez, ederra gaurkoa. Guk aurrera segituko dugu Metropoli Foraleko karriketan zehar paseoan lankide baten eskutik, Mikel Lujanaren eskutik hain zuzen ere. Egunon, Mikel? Egunon. Albiste agenda dakarzu besapean, nondik zabalduko dugu? Bueno, gaurko egun honek, osteguna denezkero, parlamentuan jartzen digu horreta, gaur plenoa, osoko bilkura baitago iragarria. Eta, bueno, goizetik hasita, baina esan liteke punturik beroenak edo interesgarrienak aztergaien zerrendan azkenean daudenak, ez da arratsaldean izan ote diren, ez da sekula jakiterik, gaur debatarako gogatsu ibiliko diren, bai edo ez, esan edut, azkenean agertzen baita, azken aurreko puntua da kontuen ganbarako buru berriaren aukeraketa, kandidato bakarra, lehiakiderik ez du, Asun Olaetxea Andereak, hori lehendabizikoa ez azken aurrekoa, eta ja azkena, Nafarroko kutxa desagertua buruzko ikerketa batzordea, nola desagertu zen da hori argitzeko puntua. Zertxo lehenago dago, Elizak bereak balira bezala, matrikulatuak dituen ondaren auziaz, gobernuari eskaera, gobernua premiatuz egin dezala, parlamentuak lehenagotik esana duena, behaz gai hortaz, Eliza Katolikoren inmatrikulazioaren gaia ere badago, beste interes puntu askoen artean. Hor, noizean behin ere, beratu behar izaten dira, badirako beste gaiak eta azken hilabeteotan nabarmentzen ari da alderdi sozialista egiten dituen plantamendu, nola esanen genuke, xelebrengatik, lehunkiro mintzatzeagatik. Gaur, badaramate mozio bat eta da, elika gaiak, produktu freskoak eta premiazkoak direnak erosializateko tiket sozial bat abia arazteko eskaera bat. Sozialistek plantatzen dutena eta ze kontestutan eta hori dena aditzeko izan liteke, baina printzipioz bentsa xelebre xambarra. Gaur parlamentuan plenoa, ostegunero izaten da. Eta noizean behin, plenoa eta osoko bilkura izaten dutenak Iruñeko udal batzakoak. Eta gogoan daukago, oain arte aurrekoa egindakoak, zenbat irauntzuen? 9 ordu, 10 ordu. Arratsaldeko lautaritan hasi eta ordu bitan oraindik zeuden. Galdetuko diegu, gaur marka usteko asmorik ote duten edo zer, intereseko... Gari isoteknikorik erabiltzen duten, hori egin alizateko, nola moldatzen diren. Hori, Iruñeko udal plenoa beste interes puntu bat. Eta, bestelakoak ere badira, beira, eta janariekin, gauza nola izaten diren, eta ideia batek antzeko zerbait edo ekartzen du. Tuterako barazkilaren goresmena egin behar du Isabel Elizalde, garapen ruralerako kontseilariak Madrilen. Araxe joan behar dute, barazkiaren goresmena egitera. Hemen barazki eta bazkariaren arteko hitz jokuak sugerentzia handia ematen du eta... Zekotasun... Bai. Eta igual harremana baita ere, alegia bazkaria ez bote den barazkaria. Eta bazka hortik datorrela? Antzekotasun fonetikotik aratago etimologikorik ere egon litekeela alegia. Dokumentatua dagoen kontu bada, Xuberoko kantan, gehiago esan dugu, etxaun topeten bersoetako varianteren batean barazkaria agertzen den, barazkaldu. Izan litzateke, barazki jaleen leksikoa izan liteke. Bai, eta horre batzuk eskaintzen dituzte, hain zuzen, bazkariek, hori barazkaria izan liteke. Ez gaitezen urrutira joan. Veganoen bazka. Bai, barazkaria. Hau, beraz, Isabel Elizaldek eginen du barazkariaren goreipamena, goresmena eta laudorio eta losintxa Madrilen. Baina, zer gertatzen da, hemen topatzen dugu, hemen Iruñan eta kasunetan Patrizia Perales zinegotzi Andereak baduela topaketa gastronomiko bat aurkeztu beharra. Tartean Iruña, Baiona eta Hondarribia. Hiru hiri elkarren laguntzaile, baina baita Brasil eta Kolombia agertzen dira. Honek azalpenak behar ditu.
topaketa gastronomikoa, nun eta nola. Ta hau guztia nahikoa ez, eta jakintzazue, bihar abiatuko dela Nafarroko pintxoaren astea. Eta hortaz pintxoak, barazkariak eta topaketa gastronomikoak ikusten dugu sail bat polita egin ditekela gaurko honetan. Bueno, baina gehiago ere badira, gaur arratsean Gervasio Sánchez kazetari argazkilariaren mintzaldia planetarioan, bakea, bizikidetza eta giza eskubideen saila zabalduz, kulturaren hildotik Ziudadelan gaur Victor Manzanalen magnitud izeneko erakusketa, bertan Maitena Guruzabal, kultur gaietako zuzendaria bertan izanen da. Hau ditugu, azte bururako ja iguala aurreratzen hasi gaitezke, ekonomia solidarioaren azoka, bihar karpa festa, universitario festa izanen da, eta hau bai baten bat interesatuta egon baldin baliteke esan nahi dugu, Aizoengo kuartelean larun bat honetarako proposamena. Jura de bandera. Borondatez alakorik egin nahi duten zibilendako aukera bat, Espainiako banderari musu eman eta zerbitzu publikoko informazionea gure entzulentzat. Bai, Ararako aingerua bere despedida miluzen eginen duela esaten dugun bezala, bada esaten dugu Aizoengo kuartelean da aingeruaren adorazio batetik, banderaren adorazioa bestetik. Aukera inor ez dago behartua. Metodologia bertsua da, ezta? Bioi musu ematen diete. Bai, bueno, baina aingeruaren errituala gehiago da, ja aste beteko, bueno, oraindik ere, gaur eta bihar ibiliko da batetik bestera. Bai, nik nioen Elizatik komentura eta gizabanakoaren keinua bera dela biok gurtzeko tenorean. Bai, hoxe. Eta orduan ja igande eguerdien izaten da, ez? Ja miluzeko zubian eta horre responso bat arrezatuz, garai batean bertan urkatuak izan ziren, edo izan omen ziren haiengatik eta gero auto ofizialean eramaten dute. Auto berezi batean egokitu zitzaidan duela 2 urte handik pasatzea. Baina hori beste garai batzu dira. Auto ofiziala diru eta nola. Auto ofiziala esatean da diru publiko ez finantziatu dute da. Bai, ez da nola izanen den. Duela 2 urte tokatu zitzaigun bizikletarekin ari ginen Argako zeratik, talako batean kotxe handi eta beresi horietako bat, eta zertarako hau hemen, eta hori ikusi denuen, aingerua garai berriak dira. Eskidea garai berriak dira, honako hauek, ez dut uste. Haundia litzake, haze eskandalua, jakinen balute batzuk orain gaurko, agintaritzak, diru publikoa baliatzen dute alakotarako, lehen bai, lehen egiten zuten, oain alakorik ez du uste. Bueno, pues esanak gelitu da, eta geldi litezke geure agenda honetan sarturik ez dauden, interes puntuak eta alakori baleo, bueno, pues esan besterik ez dago. Ederki Mikel, bada estimatua dago, kale gorrira egin genuen salto, baina antza denez gure kaletarrari zerua buruaren gainera erori zaio abestian genion bezala ez talakorik, konexio arazoa daukago, arazo bat telefono, aririk gabeko telefonoarekin, espero ezagun hori konpondu alizatea, bitartean zerbitzu publikoko informazioa ireratuko dugu, hain zuzen ere Iruñeko udaletxetik, iritsitakoa, bero daukagu, beraz eman egurra Igor. Zure iria egunez egun, Iruñeko informazioa. Iruñean erroldatutako herritarrek aukera dute botoa emateko. Sanferminak iragarriko dituen kartela zein izanen den erabakitzeko aukera zabalik da. 8 afixaren artean aukeratu beharko dute bizilagunek. 010 telefonoaren bidez eta interneten pamplona.esen apirilaren 18 arte dago aukera. Zibiboxetan apirilaren 16 arte. Bestetik gaur zineforuma izanen da Iturramako Zibiboxen Un acontecimiento feliz pelikula jarriko dute arratsaldeko 6etan izanen da, sarrera doanekoa da eta gonbidapena ordu bete lehenago daiteke. Plaza libreak gelditzen dira martxa nordikoetan apirila, maiatza eta ekainean izanen dira asteazkenetan eguerdiko 12etatik ordu 1:30 izaten dira, maiatzean gainera larun batetan ere irtengo dira, goizeko 10etatik ordu 1 izen ematea, 010 telefono zenbakian egin daiteke, 3,30 € ordaindu beharko dira, bi asteazkenez martxetan parte hartzeko edo larun batean parte hartzearen truke. Informazio gehiago 010 telefono zenbakian edo pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Hernani
Hernaniko herrigunean, Otxuenea sagardotegia dastatu maiatzaren 31 bitartean kupeletako sagardoa giro ezin hobean. Otxuenea sagardotegia erreserbak 3 bikoitz otxuagidoiaenea.comen. Otxuenea sagardotegia Osina Galzoa, Hernani. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948-2040-76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Carmen Kaleko herriko taberna aste guzia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua. Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua. Eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko herriko taberna Iruña, orain ardo karta berezia. La Colmena, eztia eta gehiago, erregina gelea, propolia, polena, hitz batean, apiterapia. La Colmena, eslabakalea 3, Iruñea eta lacolmenatayuda.com webgunean. Metrópoli Forala. Bueno, tira, arazoek izan ditugu kaletarrarekin konexioa lotzeko, baina guziak dakar zenbaitetan albiste txarrek onak dakartzate, konparaziora. Albiste txarronek, Maider Suguntzarekin hitz egiterik eukiko ez dugula dioen albiste txarronek, beste hon bat dakargu, eta da eguneko kantua espaldiko parte zentzuterik izanen dugula. DJ Pike, good morning in the morning. Good morning, bai, musika pixka bat. Musika pixka bat. Gainera kantau ditzen da Feel Good. Feel Good. Hori da behar duguna, gaur. Hori da behar duguna. Pizgarri musikal bat. Bai, ba. Zergatik ez. Norena da kantua baina. Gorillaz deitzen den proiektu britainiar bat da, eta Blur taldeko abeslariak eta komikigile batek egindako taldea, bale? Eta orduan hauek uztartzen dute zuzenekoetan, pantaila handia jartzen dituzte, eta bertan irudiak, komikigile horrek egindako irudiak, irudi animatuak, ematen dituzte kontzeptu osoan zehar, eta bideoklip guztiak, komiki... Gero eta gehiago erabiltzen da hori, ez da? Dijokei kontzeptuaren bideojokei edo nola esate diote horrela, zerbait edo? Bai, hori da, bideojokeia, bai, hori da. Eta hauek, duela pila bat hasi ziren ja movida horrekin, Lo que pasa que, orain ja bai eramaten dela askoz gehiago, baina hauek, bai. Aitzindariak izan ziren beraz, bide horretan. 1998ko taldea da, hori imaginatu, urte horietan pantaiak bai, baina gero animazioak eta askoz. Gara haietan egin zuten Zinexinarekin, edo zerbait, ez? Hor nun bait, beraz, kantuaren izenburua? Bai, Gorillaz da talde eta kanta Feel Good. Feel Good, esan diguzu, bai, esan diguzu. Igor Volumenar, favorez!
little time. Shit, I'm stepping in harder this year. Yeah, bear repping in harder this year. Watch me as I gravitate. Ha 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 ha. Yo, we gon' ghost town, this Motown with your sound. You in the blink, gon' bite the dust, can't fight with us. With your sound, you kill the ink. So don't stop, get it, until you chat ahead and watch the way I navigate. Metrópoli Forala. Euskal Herria Irratia, FM-ko 91,4. Bederatzi terdiak pasa, Iruñeko Euskal Herria Irratian jarraitzen duzu entzule, eta udal solasaldian EH Bilduko Patri Perales alkate ordea etortzekoa da. Pensatzen dugu minutu gutxi barru hementxe, gure artean izanen dugula Iruñeko Irrintzidorrean, Gero Abaiko Antxo Fernandez, egunon zuri ere. Egunon. Arantzadiko Aitor Balbas, ongi etorri. Egunon. Eta Ezkerrako Edurne egin ongi etorri zuri ere. Kaixo egunon. Oso gerezkoa nago Edurne, gaur arratsaldean 4:00 aurrera osoko bilkura duzue. Galdera, zein ordutan bukatzeko asmoa daukazue? Bueno, gaur ez dut goizaldeko ordu bitan? Ez, nik uste dut, normalean kalkulatzen dut, joan aurretik orduan. Normalean izaten da mozio bakoitzeko ordu bete gutxi gora bera orokorrean. Gaur 7 ditugu, baina 2etan ez dago debaterik. Osea, 5 ordu ematen dionik, 9:30 10:00 ja bukatzen dugun. Bueno, marka guztiak Zaragozan apurtu zituzten aurrekoan goizaldeko 5:00 amaitu zuten. Bueno, hor dugu erronka ere, ez? Oso ongi, Antxo Fernandez, ikusi dituzu Sanferminetako afixak, gustatu zaizkizu, ez dakit, beti sortzen da polemika kontu honekin, gogoratu dezagun, Mindarrek aprilaren 18 arte dutela bozka emateko, zein emanen diozuzuk? Bueno, nik aipatuko nuke. Ingerua, ez dakit udaletxean egoteko aukerarik izan zenuen, Aitor Balbas aurrekoan santuari harrera ematen. Ez, irea paintzen ari nintzen orduan. Bueno, eta Ezkerrako kide,
Edurne Egino, joan altzinen? Aukera banuen, noski, beti bezala, baino ez. Nik uste dut, kasu honetan aurrekoan ere hitzein genuen honetaz, nik uste dut, batez ere gure aldetikan, izkerta eskerra aldetikan, EH Bilduri eskatuko genioke, ausardi gehiago laizismoaren aldera pausoak emateko. Nik uste dut ez dela nahiko izan, batez ere nik uste dut hori. Aurreko prozesioa Llagarena ere asaldu zen komunikazio bidetara asaldu zena udaletxetikan ere guri irutzen zaigu ez duela austurarik sortzen inundiko laizismoaren aldeko apostu horretatikan, eta, hori, nik eskatuko nieke batez ere EH Bilduri udaletxean ausardi gehiago. Geroa bai naiz ausartzen hori ere eskatzen. Baina gu... Hemen hori buruz ditzaiteko. Barkatu, Antxo. Gu ausartuko gara. Antxo, zein da zure iritzia? Nire iritzia da, aurten, nobedade bezala, mezarik ez dela egon, udaletxean, eta, ulertzen dugulako ez dela lekua, meza bat egiteko. Eta, nik esango nuke, guk udaletxean hartzen dugu, eskatzen duen oro. Eta, Aralarkoa ingelba balen bada, hartuko dugu. Beste edozein, agente sozial, hartzen dugun bezala. Euskal Herriaren zaindaria da Aralarko aingerua fededunentzat, eta ohitura horri ateak irekitzen segitzeko asmoa dut. Hala esan zuen Asiron alkateak Patri Perales, egunon eta ongetorri? Egunon. Eta hitz horiekin batzato, seguru. Bueno, fededunek hori ez badute bere sinesmena, eta, batzuk ez, fededunok ez garenok, beste batzuk, aurten bai aldatu da historia, eta, mezadidez, Antxok esan duen bezala, kendu da. Arrera arrunt bat egin zaio, guztiei egiten zaien bezala, meza eta musika eta hori kendu da, eta hor, udaleko ateak irekita daude pertsona guztiondako, eta hori, gonbidatuak daude guztiak udaletzera etortzeko, beraz, gero bakoitzak erabaki aldu, ez, horregotea, ala ez. Nik esango nuke, nabarmena dela aldaketa daudela, beste kasuetan bezala, baina oso aldaketa txikiak dira. Nik orain bat nator egin horekin, ez, egunerekin. Nik uste badagola komplexu gehiegi. Ez dela aldaketa gobernuak ez dituela bestakit pausoak ematen norabide horretan, eta hildo horretatik beste norabidean ematen diren neurrian laikoak eta teogagaren ez dago aldaketan dirik. Eta hori ikusi da gainera protokoloan, eintzen protokolo horretan, finkatu zirela frankismoaren garaiko ohitura batzuk, besteak ez, baina batzuk bai, zaurien botoan edo ez dakit hori nondik datorren, Trentoko kontrarreformatik, eta orduan dira ohitura katolikoak. Eta hor badago nahaste borraste bat, eta nik uste gutxienez egin beharko zirela beste keinu batzuk laikoa garnontzako. Bestela ez dago orekatuta eta jendeak ez du oreka hori ikusten. Antxo Fernandez. Komplexua buruz hitzein duzu, espreski hori da, komplexuri gabe ekitea. Iruñako biztanlego parte bat katolikoa da, eta bere partea izango du udaletxean, eta esan dugun bezala, harrera ematen zaio, beste jende guztiare, eskatzen duen jende guztiare ematen zaio. Laikoa edo ez, modu batekoa edo bestekoa. Ateak zabali gaude. Nik uste ekimen laikoa izan zen, egia da, horre irudi katolikoa eta fededuendako izan dela, baina harrera arrunt bat, eta gero, ezatea, protokolo kantolatu du, eta beraien dako, ez, ekimen laiko izan dela, eta, irekia daude, eta irekia gaude
beste ekarpena jasotzeko, ez dakit, Arantzadiren partez, ni dakidanez ez dugula inolako ekarpenik egin jaso honen inguruan aldaketak egiteko eta ez dakit zer, beraz, bueno, pues, bota ezazuen ekarpena edo aldaketa, eta bueno, hitz egingo dugu datorren kurtsorako edo datorren urterako ze aurre pauso gehiago egin dezakegu. Ni, bueno, ez naiz fededuna, eta bueno, esait gaizki iruditzen hor egotea, edo bueno, nahi baldin badu etorri edo planteatzen badute etorri nahi bada etorri nahi dutela udaletzera, etor daitezela, eta hor bakoitzak erabaki dezala egon behar duen, ala ez, ni behintzat ez nintzen egon, eta gu bueno, iruditu zitzaigun ezela tokia hor harrera egiteko, eta ez genion egin, besterik gabe. Gogoratu dezagun, harrera aritora egin zuela ibilbidea santuak, aingeruak, inguruan galaz jantzitako zaindariak eta mazolariak zituela. Ekitaldi hau bertan bera guztia, orduan, proposatzen duzue, Aitor? Ikusiko dugu datorren kurtsora begira, baina nahiago nuke bertan bera erortzea eta beste abiapuntutik hastea. Eta beste gauza batzukin batera, guzti hau aztertu, eta beste ez dakit udalaren jarrera beste toki batean kokatu. Hau adibidez, bueno, protokoloren inguruan hitz egin genuen, eztabaidatu genuen asko, batzordetara eraman zen, eta hor bazegoen tokia eztabaidatzeko, eta guztiok prez geunden gauzak aldatzeko, eta hainbat alderditik, bueno, ez genula ekarpeni jaso, beraz, pues, ongi etorriak izan daitezela dituzuen ekarpen guztiak. Zerbait gehiago esan nahi zenuen. Nik alde batetikan, bueno, EH Bilduk izan duen jarrera parlamentuan adibidez edo gobernuan ezberdina izan dela udaletxean baino, nik uste dut hor ausardi handiago azaldu dutela alde horretatikan. Bestaldetik bat nago Patriziarekin esan dut, orain gehiengoa, udal biltzar nagusian gehiengoak hau eskatzen du. Nik uste mantentzea batzuk gehiago ere oraindik, ez? Nik uste betiko tradizioa katolikoak izan harrik ez dakiz zer. Antxoren alde esango nuke, bueno, bai fededunak daude noski gizartean, baina udala ezin du fededuna azaldu. Hori da gure ikuspuntua, guk errespeto izugarria dugu fededun jendeari, fede guztien alde. Eta fede guztien alde, beste fede batzuen alde, eta federik ez daukanen alde gutxiegi egiten duela udalak aitortu nahi dugu, eta bueno, aukera dugu protokoloetik aparte ere ikuspuntu hori azaltzeko eta ohitura berriak sortzeko ere. Orduan nik uste dut hor aukera bat galdu da protokoloekin, bai, gehiengoak hori eskatzen du momentu honetan eta ikusiko dugu beste momentu batean zer eskatzen duen gizarteak eta gizartean gehiengoak baita ere. Baina bueno, nik uste dut protokoloetik aparte ere badugula erronka bat hor, bueno, beste ohitura batzuk sortzeko edo beste ekitaldi batzuk egiteko, ez? Horretan bat nator, ez? Nik uste guztion artean hitz egin beharko dugu eta lan egin beharko dugu ze eskaintza mota egin nahi dugun. Egin dezagun aurrera, atzo prentsaurrekoa eman zenuten, Edurne, tenis inguruko txaboletara jo nahiko nuke, txabolen kokalekua garbitzen ari direlako, baina etxolak ez dituzte utzaraziko, ingurumen eta osasun arazoak ekiditea da xedea eta bertan bizi diren 9 personen garbitasun gutxienekoa ziurtatzea. Bai. Edurne. Bai. Bueno, nik uste dut hasiera-hasieratik udalak hartu zuen erabakian bat gatoz eta hortik hildo horretatik jarraitzen dugun naiz eta presio handia jaso izan dugun hilabete hauetan. Presioa izan da, bueno, inguruan bizi diren batzuengatik, nik uste dut oso jende gutxi mugitu dela. Tenis bera, nik uste dut bi aldetara jokatu duela, ze momentu honetan gurekin bat egin du eta berak onartu du, berak garbitu behar duela eta berak gure zuzendaripean ordaindu eta garbitzen ari da, berak ere bazuelako hor nolabaiteko ardura bat eta tenis berak botatzen zituen hor zaborrak, nik uste dut hor. Eta jendearekiko nik uste dut lehenbiziko horrian eta lehenbiziko planoan jarri behar dela hor dagoen jendea eta beren eskubideak. Niri gustatu zait benetan gaur prentsak azaltzen duena, batez ere beraiek esaten dutelako, lotxa ematen digu hainbeste jende etortzea gu ikustera, gu
galdetzera, gu ez dakizzer, gu badakizzer. Epai batek esan du hori bere etxea dela. Momentuz, hori izan du, Guardia Zibilaren atestatuaren ondorio, epaile batek esan du, horiek beren etxean bizi direla. Eta nik esan nahiko nuke, gure etxean, atea izten dugu ez dugunean nahi, edo gehiagizkoa denean, bisitak etortzen direnean. Bueno, momentu honetan, nik eskatuko nuke errespetoa, eta eskatuko nuke batez ere, interesa pertsona horietan dagoela, pertsona horiek gure ganatzeko, gure gizartean ganatzeko, batez ere jakin behar da, eta asaldu behar da garbi, nun duten beren bizimodua. Eta beren bizimodua da txatarraren inguruan. Eta txatarra beste lan biderik ez daukate, eta inork ez dio eskaintzen ere, eta hor prozesu bat egin behar da, luzea izan behar du prozesu hori, eta hortan gaude. Eta horrek denbora behar du, eta batez ere behar du lasaitasuna, eta presio gabe, eta errespetu bat, jende horrei ere. Hortik aparte, ingurugiroa mantentzea, garbitasuna bermatzea, eta beraiekin konpromiso prozesu batean hastea izan dira gure hildoak, Eta tekniko espezializatuak ari dira haiekin lanean egun hauetan, ezta? Zertan? Bai, noski, ez egun hauetan, hasieratik esan nahi dut guk. Kale gorrian dauden jendearekin lan egiteko programa bat badugu, hezitzailek batzuk baditugu kalean lan egiten dutenak, berdin hauekin edo kajeroetan lo egiten dutenarekin edo subipean kokatzen direnakin, hoien autonomia pixka bat onartu behar da ere, pertsona batzuk ez dute nahi beren bizimodu aldatu, ez dute almenik edo prozesu bat egin behar dute aldatzeko, eta hortan errespetu handia behar da, eta beren denborak errespetatu behar dira. Antso, txaboletatik bota edo urrundu baino gizarteratzeko ekimen bat egiten ari da udala, eta irtenbide egokiak hemendik aurrera zure uste zein izan daitezke? Bueno, nik uste Edurnek aipatu duena dala jarraitu behar dugun hildoa. Udal gobernu honek apostu egin du integrazio prozesu baten alde, eta ez kaleratze baten alde, hola. Eta hala ere, prozesua luzea izaten alda, ikusi marko dugu zenbat luzatzen alde. Nik uste dut kontuan eukin behar dela, bi gauza nik uste dut direla bat hondakinen errausketarik eta osasungarritasuna hori bermatu behar dela, eta bestetik ekidin behar dela lagun gehiago hurbiltzea ara bizitzera. Eta hortikan aurrera, teknikarien eskuetan dago, eta apostua esan bezala, integrazio prozesua dela. Txabolak utzi eta udalaren etxe bizitza zenbait eskaintzea hori ere aipatu zen hasiera batean aterabide bezala, behin-behineko aterabide bezala. Ez dakit, zenbateraino onartzen duzuen? Nik ez dut uste hori konponbeta ona denik. Zein da argazkia, idaki dela eta esan dena, hor bizi dira kokagune horretan 8-9 lagun, Errumania regituak direnak, daramatzate 6-7 urte, eta azken 2 urtetan, neguan jaten ziren, baina orain ja egonkortu da, ez? Nik ezakit hori arazo larria den, pasaden astean egon nintzen hizketan Maria Atlantikako lagun batekin, A Coruñan lan egiten duena, eta berak esaten zean, A Coruñan, A Coruñak ditu 400.000 biztanle gutxi gora bera Iruñaren antzekoa da, 3 kanpamendu daudela 1.200 pertsonakin. Hori bai dela beste, badago aldea, ez? Orduan, zergatik el tenisen atzekaldean sortu da arazo hau? Beste batzuk emango behar dute erantzun bat horri, ez? Dena den, utxik dauden piso batzuk, ez dakiz ez, zerrendan dauden piso horiek, beste jendea dagola ere pisu horien atzetik, eta zerrenda hortan sartu eta ez dakigu nola beraiei hori eman, nik uste horrek sortuko dituela beste arazo batzuk. Hori ez da bidea. Udalaren lanaz ari gara solasean eta bertan bizi direnak ere aipatu nahiko nituzke bizilagunak, ezta? Denbora beharko delako plan zabal eta luze hau aurrera eramateko tenis klubaren inguruan bizi direnak, ezta? Behin eta berriro haiek ere protesta egin dutelako, ezta? Ez dituzte haien ondoan nahi persona hauek eta, errespetua eta kolaborazioa eskatu diezue.
Bai, bueno, nik uste hortan, bueno, pues bakoitzak erakutsi du bere interes pertsonala eta nik uste olako, ez, arazo baten aurrean, ez, ikuspegi, ez, orokorrago, ez, eman behar da. Hau da, ez, bakoitzak ezin du, bakarrik bere interesa lehenetzi, baizik eta ulertu besteen egoera zein den, eta hori da nik uste kasu hontan faltatu dena, ez, pedagogia falta, eta ulergarria ere da, ez, pues urduritasun hori izatea, edo pizkat beldurra ez jakintasunaren gatik, beraz, bueno, pues olako prozesutan, Edurnek esan duen bezala, behar du, ez, denbora, ezin da, egun batetik bestera konpondu, eta gainera badakigu, arazo hau ez da berria, ez, urteak daramatza, eta, bueno, egoera edo nik ez nuke esango arazo larria denik. Eta, bueno, pues, soluzioa bilatu behar dira, nik, bueno, pues, ikusten ari naizena da udaletxe barruan, 3 arlo elkartzen ari dira, bilerak egiten ari dira, interesatuekin, auzokideekin ere bai, eta bide honean goaz, eta bide hori da egin behar dena, teknikariekin ere, pedagogia, eta beraien artean ere ulertzea beste egoera zein den, eta, bueno, goazen guztion artean, ez, soluzio bilatzea, baina, claro, nire soluzioa ezin da izan, ez, besteen interesen kontra. Izan beharko dugu, ez, ikuspegi orokor bat, eta orokortasun horretan, pues, soluzioa, ez, bilatzea. Eta, Edurne, bertako bizilagun hainbatek esan dutenaren kontra, zuek esaten duzu ez dela egia, auzoan segurtasun arazo gehiago daudenik. Ez dugu esaten pertsona hauek direnek, hori gauzatzen dutenik, eta ez dagoela probarik. Esan nahi dut. Hor dago, Ariz Romeok atzo esan zuen bezala prentsa horrean, agerraldian. Gauz bada segurtasun objektiboa eta beste bada subjektiboa, ez decir. Nik ez banago bat hauek hor egotea, bueno, inguruan gertatzen den txar guztia haiei botatzeko jarrera hori egoten da, ez? Kausa efektuarik ez dagoela. Claro, baina ez dago demostraturik gutxienez, ez? Nik erreflexio orokor bat egin nahiko nuke, ez? Nik uste dut momentu honetan hitz egiten ari gerala, bueno, Europan ze egoera dagoen, refuxiatuak, hainbat lekutan munduan gerrak daude, hijitu rumano asko bere garaian Espainiarutz etorri ziren, Ceausescu erori zenean, eta refuxiatu politikoak ziren. Oso baztertuak eta oso diskriminatu daude beren herri bertan. Orduan, beren bizimodua, txatarraren inguruan, eta halako etxoletan bizitzea, beren lekuan ere gertatzen da, eta ohituta dauden nolabait marginalitate horretan bizitzea. Hortik ateratzea nahiko zaila da, esan nahi dut. Ezagura erabat egon behar du ere nortaz hitz egiten ari giran eta zertaz hitz egiten ari giran, ez? Baina askotan, bueno, Facebooken gustatzen zaite ematen diogu eta solidaridade izugarrizko gehiengo batek nik uste dut gure gizartean esaten ari da erreflexioatuak ekarri, mesedez, Rajoy, ekarri guk onartzen ditugu, guk eta ditugu. Benetan, Grezian gertatzen ari dena alako kanpaldiak, baina, bueno, 100 milaka personak daudenak eta ze uste dugu daudela, ez? Gure etxe inguruetan ez daudenik, Lesbos igartean ze gertatzen ari da, orduan. Kontra esan hori, ez? Nola horretan laguntza jarri nahi dugun eta gure, ez dakit, bihotzoneko guztia jartzen dugun, eta gero, gure etxe ondoan gertatzen zaigunean, bueno, ez dugu ulertu nahi batzutan, ez dugu ulertu nahi, ez? Berriz ere gaia hitz egiteko aukera izanen dugun noski, eta egin dezagun aurrera. Esan dugun bezalaxe, arratsaldean osoko bilkura dago, eta emakumeen ahalduntzea eta baloreen aldaketa jasotzen dituen udalaren 3. berdintasun plana zehaztuko da bertan, eta onartuko da bertan emakumeen elkarteen, kolektibo feministen, teknikarien eta ordezkari politikoen parte hartzea izan da bertan. Zer nabarmenduko zenuke zuk, Aitor Balbas? Feminista bezala. Noski. Noski jator esango luke beste batek. Bueno, nik egia esan ez dut ezagutzen nola, ez dut nabardurak ezagutzen, baina bueno, dakidala pauso asko ematen dira udalan bertan, ez? Genero transversalitatea landuko da, hartzen dira ez dakit 11 neurri konkurtso eta kontratatan eta bar, orduan nik uste hor neurri batean bermatuko dela eta pausoak emango direla nola ez eta importanteak. Horretaz aparte,
emakumeen alduntze eta autonomia ekonomikoa eta autonomia pertsonala eta lantzen dituzten neurriak nik uste, eta hor nik ez dakit zertan gauzatzen diren, baina badakit hartu behar direla, oso interesgarriak iruditzen zaizkit. Galdera egin duzu, zertan gauzatzen da, ez da, Patri Perales, lau helburu dituela badakigu gobernantza eta berdintasunarekin konpromiso politikoa, emakumeen alduntzea, Balbasek nabarmendu duena, ez da, bizitzaren jasangarritasunerako klabe diren zaintzen aitorpena eta ardura partekatzea, violentzia matxistari gabeko bizitza librea, hiri seguru batean, eta hori baino gehiago, zertan zehazten da? Bueno, nik azpimarratuko nuke ze garrantzia duen plan honek, orain arte geneukana, ez, erabat kadukatua zegoen, ez. Ja, oposizioan geundenean eskatu genuen plan bat indarrean jartzea, berritzea, kadukatua zegolako, eta, bueno, upenek ezula zer egin nahi. Beraz, bueno, posgarria da, hau izan da, bueno, gobernu honen konpromisoa, badakigu berdintasuna orain arte oso gutxi landu dela, geratu da pixkat modu teorikoan, eta, bueno, ikusi izan dugu ez zegoen inolako borondatorerik aurre pauso zehatzak emateko, eta, bueno, plan hau izango da tresna erabilgarri bat, ja pauso zehatzak emateko, ez? Benetako konpromisoa gobernu honek badu gai honekiko, eta, bueno, esan den bezala, hor dago alduntze eskola, hor akordio programatikoan duguna, gero ere onartu genuen plantilla beste teknikari bat egongo da, 200.000 euro gehiago egongo da berdintasuna garatzeko. Beraz, bueno, ikusiko dugun tresna da bakarrik, momentuz, baina bai oso ni egon naiz aztertzen, egon gara lantalde horretan ere parte hartzea ere handitu da, hainbat talde feminista sartu dira prozesuan, eta espero dugu hemendik aurrera talde feminista gehiago sartuko direla planan garatzean, eta bueno, posgarria. Emakumeen ahalduntzea, zenbat hitz egiten den azken aldian, ez da? Bai, bueno, kontzeptu hori. Nik oso labur esango nuke plan honetaz, 3. plana dela, esan nahi dut, aurretikan ere planak egiten ziren, baina erronka nagusiena guk daukaguna da, bueno, emakumeen ahalduntze hori lortzea, ez bakarrikan gizartean beran, baizikan nik uste dut plan hau hartu behar dugula ere administrazio bera, udala bera, bertan sartzeko arlo guztietatikan hori lehen ez da landu nahiko, eta nik uste dut hori erronka handia dela guretzako administrazio aldatzeko hortara, ez? Eta hor dugula erronka nagusiena, ez? Zer da zuk nabarmenduko zenukena Antxo minutu batean bakarrik, Bueno, nik bi gauza. Batetik hori parte hartzea zabala izan dela, kolektibo gehiago sartu da plan honen eraikuntzan, eta bueno, hori oso pozgarria da. Eta gero bestetik, hemen aurreratu den bezala, edo aipatu den bezala, helburu konkretuak sartzen direla eta ebaluabelak direnak, ez? Horre, aipatu dituzue zenbait neurri. Eta bueno, gero nik uste dut, bueno, guk pensatzen dugu dela hau tresna bat, bueno, udaleko talde guztien babesa edo behar duena, dimentsio handiagoko babesa behar duena, eta horretik eskatu genuen gaurko osoko bilkuran bozkatzea, ezta? Eta espero dugu hori berretxiko dela. Hori da, eta lan hildoak asko direla, ezta? Demografia, lana, ardura partekatzea, mugikortasuna, hirigintza, parte hartzea, ohitura osasungarriak, eta kirola, hezkuntza, kultura eta violentzia bezalako arloak hain zuzen ere. Mila esker hauniz berriz ere gai honetaz ere hitz egiteko aukera izanen dugu, EH Bilduko Patri Perales alkate ordea, oso kerezpanago gozaria daukazue orain, edo behintzat topaketa gastronomiko bat egin behar duzu, ezta? Bai, bueno, gaur plantza horrekoa, bai. Bai, datorren astean, bai. Brasil eta Kolombiako bai, nahi baldin baduzu datorren astean hitz egingo dugu honen inguruan. Osabi edo pintxo batzuk ekarri behintzat. Aio eta ongi izan, eta zuei ere agur, gero baiko Antxo Fernandez, Arantzadiko Aitor Balbas eta Ezkerrako Edurne Egino. 10 dira. Horrengo arte. Agur. Goizeko 10 dira.
Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Jaun Andreok, arratsaldeon, egunon guztioi, ohiko egoera batean Eusko Legebiltzarreko hauteskundeak udazkenean egin beharko lirateke, baina Iñigo Urkullu lehendakariak ez du baztertzen ekainaren 26an egiteko aukera Espainiako Parlamenturako hauteskundeekin bat eginez, baldin eta maiatzaren 2 aurretik estaduan akordiorik ez badago. Euskadi Irratiko Faktorian lehendakariak esandakoak dira Oiexek, Oiane Perez. Lehenengo aldiz esan du Iñigo Urkulluk buruan du aztertzen ari da Euskal Hauteskunde autonomikoak aurreratzea, ekainaren 26an egitea, Espainiakoak errepikatzen badira. Nekez ulertuko bailuke herritarrek urte berean 2 hauteskunde egitea esan du lehendakariak, horrek eragiten duen kostu politiko eta ekonomikoa kontuan hartuta. Pentsatzen ari naiz ekainaren 26an Espainiar estatuko hauteskundeak izango balira, horrek nola baldintzatuko lukeen euskal gizartearen politika giroa eta hain zuzen ere indar politikoen arteko giroa, elkarren arteko giroa, legebiltzarraren bizitza zein izan daiteken, baina berriz diot, gauzak normalbidean, hauteskunde autonomikoak uda igarota gero izan beharko lirateke. Ekainean edo urrian hauteskunde ondoren hasiko den legealdi berrian posible ikusten du bestalde Urkullu lehendakariak behingoagatik Euskadirentzat estatus politiko berria adostea. Madrili begira, ez ezkerrekoa, ez eskubikoa, Espainiarentzat nahi duen gobernua, mai gainean Euskal agenda duen gobernua izatea nahi duela gaineratu du. Lehendakariak Euskadi Irratian adierazitakoak Oiexek Eusko Legebiltzarrean bestalde duela ordu erdi hasi da osoko bilkura esanguratsua adikzioen legea eta udal legea onartuko bai dituzte gaurko saioan, eta Nafarroako parlamentuan bien bitartean gaurko saioaren atarian minutu beteko isilunia egin dute parlamentariek astelenean Arronizen hildako langilea gogoan, Ainhoa Aznarez parlamentuko presidenteak babesa erakutsi dio hildakoaren familiari. Industria produkzioak gora egin du Hego Euskal Herrian pasaden otsailean 2015koarekin alderatuta. Euskal Autonomia Erkidegoan 7,2 egin du gora eta Nafarroan berriz 2,6. Estaduan bataz beste 5,9koa izan da egoera Estatistikaren Institutuak berri eman duenez. Azken 4 hilabetetan egin du gora jarraian industria produkzioak. Panamako paperak deitutakoen ondoren sortutako krisia aztergai izango dute bestalde Europako ekonomia ministroek hilaren 22an egingo duten goibileran. Eskandalua lehertu aurretik zuten Amsterdamen hitzordua egina ekonomia ministroek eta azkenen berrien ostean Europako batzordiari eskaria egin dio Ekofinek Bruselak zerga iruzurraren kontra bultzatutako neurrien inguruko informazio guztia nahi bai dute. Baina ordu honetan beste bat ere bada, Europar Batasunako erakundeen inguruan albistea Belgikak baieztatu egin bai du, aireportuko atentatuan bere buruaz beste egin zuen ekintzaileetako batek Europar Parlamentuan lan egin zuela Mikel Rotaetxe. Egunon 2009ko eta 2010ko udan egin zuen lan Europarlamentuan Bruselako kamikazeetako batek. 18 urte baino ez zituela garbiketa lan arduratzen zen enpresako langilea zen eta froga bat gainditu zuen ganberaren egoitzan behar egiteko. Parlamentutik ziurtatu dute, orduan ez zuela inolako polizia aurrekaririk. Konfidentzialtasuna bermatze aldera ez dute eman gizonezkoaren nortasunaren berri, baina hainbat komunikabidek diote Nahim Lahraoui dela, Zaventem aireportuan bere burua alertarazi zuen gizonetako bat. Bruselako ez harago, Parisko erasoetan ere parte hartu zuen gazteak, bere DNA aztarnak Bataklan Aretoko gerriko lerkari batean agertu ziren, eta bere izenean zegoen alkilatuta gainera, atentatua prestatzeko erabilizuten etxe bizitza. Eta Sirian, Estatu Islamiarraren erasoa salatu du giza eskubideen behatokiak, Portland fabrika baten kontrako erasoa izan da, eta dozenaka langile desagertuta daude ordu ezkeroztik, giza eskubideen behatokiak emandako informazioaren arabera, itxura batean langileak baitu egin dituzte. Errepidean ez da arazorik, segurtasun sailak eta Nafarroako foruzaingoak berri eman dutenez, gogoratu bestalde, Beasainen matxinbentan, baserri bat egin dela, Igartzola bekoa baserrian, goizaldean piztu da sua, Beasain udaletik jakitera eman dute, inork ez duela minik hartu, baina kalte materialak izan direla, teilatua erabat behera etorri baita. Amasemeak bizi ziren baserrian, eta senitartekoen etxera eraman dituzte. Eta egun iluna
eguna ezea eta freskoa iragarri dute gaurkorako. Gainean dugun fronteak euria utziko du, goizean asko botako ezpadu ere, arratsalderako espero da euri gehiago, eta iparraizearen eraginez, termometroa nekez pasako da 13 gradutik kostan eta 10 barnealdean. Ordu bete barro izango duzue berri gehiago hemen Euskadi Irratian eta ordura arte informazioa noiznahi interneten eitb.eus atarian. Orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, FM-ko 89,4. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ez dakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 659 155 835 eta izaskungidoi.nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotzkalea 23 Iturrama, euskara zatendituko zaitugu. Bainez dekorazioan toldoak, eltsosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador bi, Burlata. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak, era guztietako kuadernatzelanak. Imprenta laesterra, kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6. Planikop, zure kopistegia. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut. Bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, Iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 50% deskontuarekin. Metrópoli Forala. Egunon berriz ere entzule, berriz ere txanda hartuta Iruñeko irrintzi dorretik Euskal Herria Irratia.eus, FM-ko 89.4 eta bigarren orduz zeharkatzera goaz Metrópoli Forala eta lehenik eta behin minutu bateko manifestu entzutera goaz, iritziaren tartea zabalduko dugu. Fermin Erbitiren eskutik. Egunon, Fermin? Egunon, udazkenean egin ziren Espainiako hauteskunde orokorrak, geroztik negua joan da eta udaberria hasi. Eta egoera, abenduaren 21-ekoa da, inork ez dakiz gertatuko den. Egun baino gehiagoko antzezpena izan da orain artekoa. Eta itxura guztien arabera, Espainiar politikariek horrela segitu nahi dute datozen asteotan, antzezpena eginez. Kontua da, antzezlan batek erritmoa behar duela, eta interesa, tentsio pixka bat, eta noski, amaiera borobila. Orain artekoan ez dugu aipatutakoen arrastorik ikusi, eta amaiera ezagutzea besterik etzaigu falta. Baliteke horretan ere txarren aukeratzea, hauteskundeak berriro, ekainaren amaieran. Hala balitz, biztanleriak abstentzioaren bidez islatuko luke hilabeteotan pilaturiko haserrea, horixe da Partio Popularraren ametsa, boterian segitzeko beste auketarik ez duelako. Fermin Erbiti, mila esker, datorren astera arte ongizan. Metrópoli Forala.
my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Panama Papers, Panamako paperez, solastuko gara segiden Ainhoa Arano kazetariarekin. Egunon eta ongi etorri. Egunon bai. Azkeneko hamarkadetako filtrazio nagusienetako baten aurrean gaude. Hori da, ikaragarria, ezta jaso duten papel uholdea Mossack Fonseca Panamako bokotu bulegoaren inguruan. WikiLeaks txiki utzi dutenak. Bai, eta Falciani zerrenda, ez dakit gogoan duzuen, horrela atera ziren hainbat eta hainbat izen hola zerga iruzurrarekin lotuak, hau oraindik ere potoloagoa da, ezta? 11 milioi dokumentu, Hoietxek dira aztertu dituztenak, kazetari elkarteak, eta nazioarteko ikerketa kazetari partzuegoa deritzonak, eta bertan 78 herrialde, ia 400 kazetari, elkarlanean sekulakoa, ezta? Informazio azterketa eta sekulako ikerketa kazetaritza lana egin dutena talde honek, esan bezala 11 milioi dokumentu hauek banan landu eta hortik atera duten datu base hori zabaltzeko. Eta hor deskubritu dutena, fortunak ezkutatzeko erabiltzen zituzten sozietate sare konplexuak, armiarma sare hori dirudunen atzeko atea, Ainhoa. Hori da, eta gure iztegirako beste hitz berri bat, ezta? Offshore. Orain mundu guztiak hitz berri bat gehiago ikasi dugu eta horretan gabiltza. Beti dani jakinen bagenu bezala, ezta? Hori da, bai. Noski, offshore. Bai, offshore konpainiak. Oso, ongi, nazioarteko ikerketa kazetariak esan duzun bezalaxe, horren atzean, eta baita gure ingurukoak ere, eta hainbat izen zerrenda luzea publikatu dute, eta badiruit tantaka ari direla, ezta? Beraz, luze joaren da afera hau, eta izen gehiago ere ezagutuko ditugu, Nafarrak ere batek daki. Batek daki, ezta? Momentuz bentsat entzun dugu Nafarroko gobernuak eskatu dituela datu horiek, nolabait ere, bertako foru gasuneko datuekin alderatu nahian, eta jakin nahirik hemengo Nafarren batek ere, alako konpainiarik sortu ote duen zerga iruzur hori egiteko. Izen propioak. Bai, guazen azter ditzagun, niri zabaldu dezagun zerrenda. Asko gustatu zait, ez izena, baizik eta erantzuna. Pilar Borboikoa, Espainiako erregearen izeba, ezta? Makina bat kontutan ibilia dau, eta orain atera da bere elkarte, bere enpresa bat sartuta dagoela auzi honetan. Eta galdetu diot, ezta? Bere izenaren inguruan, egertatutakoaren inguruan, eta berak erantzun du Panamako abokatu elkarte honengana joan izanaren arrazoia dela etaren mehatxuak eta etaren iruzurretatik ies egin nahia. Todos, etaren komodina berriz ere, ezta? Ikaragarria, ezta? Oraingoan ere atera batzuen eta atera da. Izen gehiago adibidez, Pedro Almodóvar, ezta? Aktoreen poltsa horretan, Pedro Almodóvarren izena. Ez dakizkigu oraindik ere datu txiki asko, baina dirudienez bera ere trama horretan sartua. Pelikula estrenatzekoa du. Asteburu honetan, oso grezpanago, fotokolik ez da izanen. Hori ere aurreratu dute. Hori da, normala, ez da. Jackie Chan, beste aktore bat, ez da. Aktore hau ere, oraingoan, Hong Kongen jaiotako aktore hau, Panama daño iesean joan hau. Eta futbolarekin lotutako izen zenbait ere? Bai, artean, Lionel Messi, Bartzelonako futbol jokalaria, ez da lehendabiziko aldia, esanen dugu, dirudienez, hemen Espainian ikerketa abian jarri zutenean, beste kasu batengatik, orduan berak ies egin zuen Panamara. Ez du oso agente ona, ez da? Ez dirudienez, aholku honak ez ditu jaso, beste jokalari batzuk, orain are gertukoagoak, Realeko hainbat jokalari atera da, dirudienez, beren kontratuetan, hori ateratzen da, Panamako konpainia baten izena. Nobel sariak ere? Bai, Fernando Vargas Llosa, ez da, azkena,
izen propio handiak batzuk. Strauskan beste bat, ez da, hori ere atzo agertu zitzaizun, hori ere ez da berria, lehenagotik ere hainbat iruzurkeria auzi lehertu zaizkio gizon honi, eta azkenekoa denetan egon nahi, eta honetan ere agertu da bere izena. Eta izen gehiago ere ezagutuko ditugu, gure ingurura etorrita eta gure ingurura ekarrita Panama Papers afera hau, Nafarroa aipatu dugu, batek daki agertuko diren izenak, baina Euskal Herrira ekarrita behintzat jakiten hasi gara, ez da, apur batean, eta futbolarekin lotuta hain zuzen ere. Bai, lehen esan dugu, ez da, Errealeko jokalariak agertu direla jada. Pixkat gehien nabarmentzen dena, izen propiotan gehien nabarmentzena da, Darko Kovacevic, ez da? Beraren inguruan bai hainbat datu ateratzen direla, orain buruan ez dauzkat datu horiek, baina nik uste direla, 1,4 milioi euroko irabaziak izan zituela, eta Gipuzkoan bakarrik 2.000 euroko aitorpena egin zuela, beraz, hor bi zifren artean badago ezberdintasuna. Eta eskandalu honen inguruan iritziak ere plazaratu dira, noren hitza jaso dituzu? Bai, lehen aipatu dugu, ez da, ze kazetaritza lana handia izan den hau, zenbat jente ibili den ikerketa lan horretan, eta Iñaki Gabilondok kasuaren gainetik hori ezpamerratu du, ez da, kazetaritzaren goraipamena egin du nolabait. Entzun dezagun Jainkoa. Por fortuna está el periodismo. Por fortuna sigue estando el periodismo. Donde se creía que iba a morir, no iba a morir. Y el viejo y el nuevo, el bueno, unidos. El Süddeutsche Zeitung empezando. Después, este consorcio de periodistas de investigación, 370 periodistas de investigación de 100 países trabajando durante un año, difundido después, como decimos, por medios nuevos aquí, La Sexta, El Confidencial, y las nuevas tecnologías, como aliados en una lucha que va a ser tremenda y durísima. Porque se preguntan ustedes, y me pregunto yo, ¿cuántos despachos como el de Mossack Fonseca están hoy operativos en el mundo? ¿Decenas? ¿Centenares? ¿Miles? Interesgarria egiten duen galdera, ez da? Batek daki, eta gure inguruan, ez da? Seguro sortu direla, eta izan direla, eta baita legearen barruan hori da grabeena, ez da? Izan ere, iruzurraren zerrenda beltz horretatik, paraisu fiskalak edo eritzen horietatik, Panama bera atera egin zuten orain urte batzuk, eta kasualitatez bulego hau begira non, eta Panaman topatu duten, pentsa zerrenda beltz horretan dauden herri horietan zenbat eta zenbat bulego izanen diren, alako lanak eramaten dituztenak. Panamako presidentea atera da hizketan duela ordu gutxi, esanez prest dagoela ikerketa lan guztietan laguntzeko, ezta? Dena den, honekin batera, afera honekin batera, sortzen are da, zuk esan duzun, zuk aurreratu duzun hiztegi berri bat, ezta? Offshore sozietateak, zer dira, zer dago horren atzean bi hitzetan bada ere? Konpainia hauen ezaugarria da, enpresak erregistratzen dituztela jarduera ekonomikorik ez duten herrialdeetan. Zertarako, herrialde horrek eskaintzen dizkien onurak probesteko, ez da? Onurak zergan, normalean, zerga baintalak, ez da? Errentaren gaineko zergak saiesteko, kontsumoaren gaineko zergak saiesteko, ondarean ere, hanbat abaintala jasotzeko, eta hori da berezitasuna, ez da? Enpresa batek bere izena erregistratzen badu jarduera ekonomikoa duen lurraldean, deitzen zaio onshore. Eta aldiz, erregistroa egiten baldin bada, jarduera ekonomikorik ez duen beste herrialde batean, hortik dator offshore izen hori. Eta gero ere, Ainoa, ezkutuan diru horiek izateko aukera emanen diete, hori da batez ere, ez? Bai, hori da, adibidez, Mossack Fonseca edo sozietate honek egiten zuen gauza bat zen, enpresa horiek sortu, sozietate horiek sortu, Panaman erregistratu, eta gero diruak zerga paradisu batuetara desbideratu. Suitza, Zipre, Virginia uharteak eta bestelako paradisuak. Eta Madrid, eta Valencia,
eta bestelakoak. Bai, Madrid eta Valentzia kuriosoa datu guztien dauen artean eta estanda honen ostean, ezberdintasunak ez da herrialde batzuetan eta besteetan estanda honek izan dituen ondorioak. Adibidez, ikusi dugu berriz ere Islandia ezberdina dela, ezta? Iceland is different, lehen ere aipatu genuen, eta oraingoan ere, estanda horren eragina, hemen ikusi ditugu, ezta? Espainiako hainbat izen propio atera direla, nik Espainian ez dut inolako erantzun sendo irmo eta zalapartatxurik entzun, baina beste herrialde batzuetan bai, non eta Islandian, ez da? Hor bai, sekulako lurrikara eragin duela auzi honek. Beraz, Iceland is different, ez da? Bai, hori esaten dugu, ez da? Eta lehenengo dimisio politikoa bintzat, bertatik etorri da, besterik ez da egon naiz eta politiko hainbat zipristinduta egon munduan zehar. Hori da, Islandiakoa izan da lehen kasua, eta momentuz bakarra aipatu duzuzuk, lehen dimisioa izan dela, Sigmundur David Gaunhanssonentzat. Noski. Ez dakit ongia oskatu izanen dugun, ez da? Islandiako lehen ministroa da, eta horixe, ez da? Bere izena atera da, paradisu fiskal hoiekin lotuta. Islandia itzakaitzet hartuta egin dezagun bidaiatxo bat, gogoratuko duzuen hola 2008an, bertan Islandian, bankuek porrot egin ostean, gobernuak beste herrialde batzuetan, tartean hemen Espainian gertatu bezala, diru publikoa eman nahi izan zion banku horiek reskatatzeko, baina Islandiarak haserretu egin ziren zergaitik horrek zor publikoa igoko zuelakoaz, eta beraz kalera atera ziren, orain atera diren bezala, eta eskatu zuten gobernuaren dimisioa eta hauteskunde berriak. Eta lortu zuten, eta baita politikaria kartzelan sartzea. Hori da, bai. Ez bakarrik kartzelan sartzea. Islandia da bankari gehien zigortu dituen herrialdea, datu hemen daukat, 74 urteko espetxe zigorra jaso zuten 26 bankarik. Beraz, ez da makala, ez da. Haserretu bai, batean, baina gero berriz ere gobernu konservadoreari eman zioten botoa, ez dakit pizti hau Sigmund David Gaunhansson norrote zen, ez da? Alderdi popularrekoa edo... Bai, orain gertakerenen ostean hain zuzen ere, inkestek igoera ematen diote alderdi piratari edo Islandiako Podemos, ez da, batzutan deituare izan dena, eta, ematen du honek eragina izango duela hauteskundeak deituko balira, momentuz dimisioa behintzat lortu dute, eta esan bezala 10.000 lagun, atera ziren kalera albistea entzun bezain pronto, parlamentuaren aurrera protesta egitea, eta 23.000 sinadura baino gehiago lortu dituzte jada. Ez da zifra makala, zegoratuko dugu Islandia oso herri txikia dela. Panama, platanoak, palmerak, itsasoa eta bestelakoak, hori esek genituen buruan, ez da, ubidea... Panamako ubidea, ez da? Zer esanak emango ditu agian horrek ere... Sekula Santar ez dut ulertu oso ongi, ubidearen lana edo lana funtzioa zein den baina nola egiten duten, ez da? Bi itsaso lotzeko hain zuzen ere. Zuk esplikatuko didazu... beste batean agian, ez da? Kontu hori. Amaitzeko musika ekarri didazu. Hala ere, lehenago entzungo dugu beste korte bat, Fonseca enpresako sortzaileoetakoren batena. Izan ere, uholdea Islandian, uholdea beste herri batzuetan, baina zer diote, ez da, enpresa honen barruan, hauek modu defentsiboan atera dira, eta salatu dute, jasan duten jakeo hau erabat legez kanpokoa dela, eta beraz, justizia bilatuko dutela. En medio del ciclón levantado por los papeles de Panamá, Ramón Fonseca, fundador del despacho, tiene muy clara cuál es la noticia. Una noticia nueva sería quién está investigando el hackeo. Nosotros estamos asombrados que nadie ha dicho, oye, aquí se cometió un delito. El abogado panameño asegura que están investigando el origen de la filtración de los más de 11 millones de documentos confidenciales. Ya pusimos las denuncias correspondientes en la Procuraduría Nacional
fue en la Procuraduría. Bueno, eta beraz, esan dugu bezala, eztabaida honek sustatu duen beste, galdera, ez dakit, moral, etiko, edo nola deitu, alegia da, olako jakeoetatik ateratzen diren filtrazio edo informazio uholde hauek, zenbateraino diren, legezkoak, onargarriak, izan ere, ateratzen diren datuan, nik esango nuke, interes publiko handia dutela, baina nola lortzen diren, hor dago zalantza, eta batzuentzat joko ona, beste batzuentzat agian ez da hain ondorio onak dituena, edo hain tekin honekoa, ez da? Morala, etika, dirua, ez dira bide lagun oso ezkongarriak, ez da? Ez dira izaten. Orain bai, musika, klasiko bat. Bai, bukatzeko kazetaritza modernoarekin hasi gara eta musika klasikoarekin bukatuko dugu, blueset ritmoekin Garnet Mims. Abestia, A Quiet Place. Oso ongi. Mila eskera unitz, Ainhoa Arano, nahi duzun arte ongi zan. Agur. In this noisy street, I've got to find me a quiet place. There's a man next door with a radio, and he plays it all through the night. There's a couple in the apartment above my head that don't do nothing but fuss and fight. I can't get no sleep. Hola. Kaixo. Espanturik gabeko irratsaioa, Metropoli normala. Agur. Aio. Bizikidetza erein. Apirilaren 7an osteguna, arratsaldeko 7:30 Iruñeko planetarioan, Los rostros de la guerra, la dignidad es lo que importa hitzaldia, Gervasio Sánchez kazetari eta argazkilariarekin. Parte hartu. Bake bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Iruñeko zabalgunean, benta de urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948 105 4301 telefono zenbakia. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze lanak. Imprenta laesterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako Rural Kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948 330303. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Metrópoli forala. Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Aste santuko oporretan kanpora joandako adiskide asko dira gure inguruan eta Euskal Herritik kanpora eta ekialdera joko dugu Madriletik atera eta Atenasera joan zinelako Batirtze Gabello, egunon eta ongi etorri. Kaixo, egunon. Duela 2 aste izan zen hori.
Lesboserako hegaldia hartzeko asmoa zeneukaten behin Atenasera iritsita, baina etzen horrelakori gertatu. Bai, gure hasierako asmoa Lesbosera joatea zen eta bertarako hegaldi txartela bagenuen, baino, azkeneko Europar Batasunak eta Turkiak egindako itunaren ondorioz, eta Lesbosetik eta Irletatik bolondresak eta kanporatzen ari zirenez, erabaki genuen Atenasen geratzea, ez genuen zentzurik ikusten Lesboseraino joatea. Zuek Euskal Herritik bertarako bidaia egin zenutenean, voluntario lanetan ibiltzeko asmoa zeneuketarako bete-betean, ezta? Beraz, Lesboserako hegaldia bertan bera utzi eta hortik aurrera zer egin zenuten, nondik norako bidea hartu zenuten? Atenasen gelditu ginen eta lehenbiziko pausua izan zen, bertako portura mugitzea, Pireoko portua mugitu ginen, pixkat bertako errealitatea ezagutzeko. Eta bertan 3 egun eman genituen. Eta zer mugimendu dago bertan, zer giro somatzen da, ez dakit errefuxiatuak iristen ari dira bertara, Irletatik datozenak, zein da argazkia? Argazkia giasan oso impactantea da, ikusi genuen 5.000 inguru persona, kanpin dendetan, batzuk baziren abandonatutako nabe batzuen barruan, hori sorteriko berena zutenek edo, eta oso baldintza txarretan, eguraldia txarra zen, haizea, euria, eta pixkat eguraldiaren menpe. Eta horiek dira Turkiatik Greziara iritsitakoak, ezta? Eta gero itsasertzetik porturaino, Atenaseraino iritsi direnak, ezta? Bai, jende hau, batzuk komentatu zigutenez, gizon batek komentatu zigun hilabete bat zeramala, portuan blokeatuta, eta batzuk paperak egin dituzte, asilo eskaerak, baino erantzunen zain, eta gizon honen kasuan bereziki 8 hilabete egiten zuen Siriatik atera zenetik, eta oso egoera zailak, benetan zailak. Ez dakita Atenaseko agintariek zenbaterainoko laguntza eman diezaieketen, ez da? Egia esan, guk ikusi duguna, agintariak baino, kasuntan, bolondresak dira, gu bezalako jendea, giza krisi honei pixkat aurre egiten ari zatzaiona, eta pixkat alduen guztia eskaintzen, ez? Jende honi bere baldintza zaila hauen barruan, eguneko bizitza erresteko asmotan. Irratia koloretan egiten dugu, Euskal Herri irratian. Egin ditzagun albuma zabalduta, ez da, zenbait argazki. Zer ikusi zenuen bertan, esan duzu, oihalezko dendak, bat baino gehiago ikusi zenituela, horien inguruan zer, esate baterako haurrak? Bai, haurrak egia esan beti aurre dira mundu guztian, eta egia esateko baldintza txarrenetan ere badute helduok dugun, baina kapazitate maila handiagoa, ez? Irrifar bat egiteko, edo beti jolasean ibiltzeko, ibili ginen ere portuan beraiekin jolasten, eta egia esan baldintza gogorren aurrean ere beti errestasun handiago daukate, ez, helduek baino. Eta gero ere helduak zuek aipatu dituzunak, eta edadeko jendea ere pentsatzen dut, edo ez dago inbeste? Badago denetarik. Familiak, normalean familia handiak dira, aipatu dudan Siriatik 8 hilabete ateratzen persona honek, zuen bere kargu 20 pertsonatako talde bat. Bere familia osoa, bere emaztearen familia, eta berak kontatzen zigun, hauek ateratzen dira, aurrezki guztiak gastatzen dituzte Europa aldera mugitu alizateko, eta bitartean hor daude aurrezkiak gastatzen eguneroko beharrei aurre egiteko. Orduan, egoera benetan tamalgarria. Eta zenbateko gastua egiten dute, haien zeharkaldi hori egiteko? Mafiek eskatzen dietena, baino izan daiteke segun eta nora agintzen dieten eramatea. Zuek egon zineten gehienak siriarrak ziren? Atenasen eta siriarrak, baino baita ere baziren irakiarrak, pakistandarrak, afganistandarrak ere,
zegoen denetarik. Eta haien helmuga garbi daukate, nondik nora jo nahi duten, edo Europara iritsita aski daukate, Greziara iritsita? Ez, Grezian ez dute gelditu nahi, aurrera egin nahi dute, eta gehienek aipatzen zuten Alemania. Izan ere, mugak itxi aurretik, askok, haien familietako kide batek aukera izan du mugitzeko, eta agian jada Alemanian dute, eta orduan oso argi dute aurrera jarretu nahi dutela, eta iparraldera, eta bereziki Alemania dela aipatzen ziguten herrialdea. Bueno, bete-betean bizi izan duzue okerrera egin duenean egoerak, deportazioak ere hasi dira, ez da, Turkia aldean, egoera hori nola bizi izan duzue, nola bizi zuten errefuxiatuek beraiek? Guk ikusi duguna azkenean haiek askotan esaten ziguten, hilabete barru, mugak zabalduko direla, haiek badute esperantza hori, eta egia da askok galdetzen zigutela ere, askok ez dakite ere non dauden, mugitu dituzte autobusez, ferrian sartu dituzte, eskatzen ziguten mapa batean jartzeko, markatzeko non ziren, eta esperantza mantentzen dute, izan ere esperantzarik gabe ez dago aurrera egiterik, oso baldintza zaietan bizi direlako. Batez ere, atzean utzi dituztenak gerra egoerak dira. Horrexegatik guda batetik ihes egin dute, eta itxasertzera jo dute, itxasoan barrena, kriston bidai arriskutsua egin dute, lurran zutena ez zelako, egoera bat ere ona. Eta gero ere batirtze, bidean gelditu direnak familiak ideak edo lagunak batez ere itxasoan. Bai, egia esan bai. Bueno, eta gero portuan egon zinetela aipatu duzu Atenasen bizpahiru egunez, gero mugitzea erabaki zenuten nora? Bai, mugitzea erabaki genuen, ikusi genuelako Atenasen Greziako hiriburua izanik, bolondrez sobera zegoela, eta mugitu ginen Greziako iparraldera, ipar-mendebaldera, Ia Albaniako mugara, Joanina izeneko eremura eta hor bertan zegoen Katxikaz kanpalekura. Nola egin zenuten bide hori, kotxe bat alokatu zenuten, autobusean, trenean? Ez, aeroportuan alokatu genuen kotxe bat eta 6 ordu terdiko bidaia da eta, iparraldera llegatu ginen. Egin dezagun horre argazkia, ez da? Oialezko dendak ikusten ditugu, berrez ere errefuxiatuen kontuak? Bai, horre ikusi genuen lehenbiziko argazkia izan zen oso deigarria, Oialezko dendak esportuan bezain ez ziren koloretxoak, armadako dendak ziren, eta esan irudia oso tristea izan zen, eguraldi txarra egiten zuen ere, denda guztiak berdinak ziren, eta hor aurkitu genuen 1400 inguruko kanpaleku bat, errefusiatu inguruko kanpaleku bat. Eta zuek zer eskintzera? Jo zineten, zer emateko aukera ematen dizuete? Bai, egia esan kanpalekuan eskaini genuen gure laguntza eta hor behar handia zegoen. Madrilgo gobernuzkanpoko erakunde batek zuen kanpalekuaren kudeaketaren ardura. Haiek aldi berean udaletik eta egin zuten laguntza eskaera bati erantzuna eman zioten. Euskal Herritik joan zarete, bolondres lanetan aritzeko, bestelako laguntzarik eraman duzue? Bai, guk bildu genuen 4.000 euro inguru dirua ere eraman dugu, eta bertan ere gastatu dugu. Guk diozunean, zema lagun joan zineten? Bai, joan ginen 3 lagun osotara. 3 lagun eta 3 Euskal Herrikoak hain zuzen ere. Esan duzun bezalaxe, kanpaleku berri horretan 1.400 lagun inguru eta horietako asko eta asko aurrak. Bai, horietatik 500 inguru aurrak ziren, bai.
Eta guztientzat azpiegitura gutxi eskasak pensatzen dut. Oso gutxi. Baziren komun batzuk, dutxa, lau dutxa edo eta gaineratzegoen urberorik, umeek eta gehien bat niniek bazeramaten 15 egun inguru edo bainurik hartu gabe. Eta horrek sortzen zituen arazoekin, askok ere jagak zituzten, vitaminak ez zituztelako hartzen ari, eta gure diruarekin egin genuen inbertsiotako bat izan zen pixka bat ume txikiak eta niniak bainatu alizateko, olako bainu antzeko bat montatzea. Aizu eta jatekoa, oinarrizkoena, horretaraino asetzen dituzte haien beharrak behintzat, edo hori ere ez? Egia esan, armadak ematen zien 2 otordu, guerdikoa eta gauekoa, baina oso eskaza zen, razioak eta bazkarikoa zen, hegazkinetan ematen duten horietako bat, eta gero afartzeko garaian, bokata edo bokadillo bat ematen zieten. Gero, kanpalekura etorri ziren alemaniar batzuk, eta hauek jarri ziren janariak eta otorduak prestatzen. Gehien bat, otordu beroak, etzegolako, berorik ez dutelako hartzen, gehienetan hotza, eta aurrentzako vitamina gehiago, pureak, barazkekin, frutekin, eta hola. Horiek ailegatu ziren, gu ailegatu ginen egunean. Bizi baldintza oker batzuetan izatea, duintasunik gabe bizitzera derrigortzea persona batzuk, oso tamalgarria da, eta agintariek erabakiak hartzen dituzte, baina ondorioak guk pairatu beharko ditugu ziurrenik. Esan nahiko nuke bukatzeko ere Iruñean badagoela aukera ere errefuxiatuen inguruan eta lanean aritu nahi duen jendearentzat, edo pixka bat Iruña herri ekimena martxan dago aspaldidanik, eta pixkat deia luzatu, bilerak egiten dira astelenero, uste dut orain mendik aurrera gaztetze izango dela pixka bat biltokia edo. Bertaratu zaitezte gaztetzera, edo bestela badaukaten mail bat ere. Batirtze Kabailo, mi esker honitz gurekin izateagatik eta Grezialdian izan duzun esperientzia kontatzeagatik. Aio eta ongi izan. Aio, mi esker. Bero egoteko irratiaren arrimoan, Metropoli Polarra. Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio! Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio! Tafaia 24. Txoko Txoio! Beti esan da, bizitzan garrantzitsua dela behar bezalako funtsa izatea. Horregatik, Nafarroako Rural Kutxan sorta zabala dugu inbertsio funtsetan. Zure aurrezkien errentagarritasuna hobetzeko. Gu guztia arduratuko gara zuk nahi baduzu. Zure inbertsioa kudeatzetik, zure beharretara hobekien egokitzen den funtsa aholkatzeraino. Zatoz Nafarroako Rural Kutxara. Badabil. Munduan zehar ibiltzen gara gustuko duzun opari hori eskura jartzeko. Hitu opari denda zure ametxetako guzti-guzia. Hitu, Merkader Eskalea, Iruña. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Metrópoli Forala. Segoviako espetxeko iesaldia gertatu zenetik 40 urte
joan dira, 40 urte bete dira aste honetan, eta kartzelatik eskapoan joan zirenen artean Vicente Serrano Izko. Egunon eta ongi etorri Vicente. Egunon, baita zurire. 40 urte, 4 hamarkada joan direla, gezurra dirudi. Bai, eta atzo bertan izan zela dirudi, baina, bai, atzoko eguna dirudienez luzea izan da. Bueno, eta atzo bertan gertatu izan balitz bezala, zuk hemen kontatzea nahiko genuke, ezta? 1973 urtea da, eta urte horretan sartu zintuzten Segoviako espetxean. Ez, Segoviako espetxean oraindikan ez. Martutenen, hasi nintzen Martutenen. Espetxean, beraz. Bai, espetxean. Uztailean izan zen. Justu txupinazo orduan eta San Ferminaretako txupinazo orduan sartzen nintzen Martuteneko kartzelan. Bueno, beraz, zurea txupinazo ederra izan zen. Eta 73an Martutenen bai, eta politiko-militarreko kidea zinelako hain zuzen ere. Oraindikan etzegoen zatiketa hori gertatu. Etzen gertatu zatiketa hori oraindikan beranduago izan zen, ja Segovian gundela. 73an ni Martutenen, hortik Soriara eraman induten, urrengo urtean, eta gero Soriatik Segoviara. Beraz, turismoa batetik bestera, bai, Espainian zehar, ezta? Bai, tartean baita ere pasatu nintzen Santanderreko Santoñako kartzelatik, Karabantxeletik bat, eta bueno. Oso ongi, Segoviako kartzelan gaude, eta zein urtetan, zuk esango didazu beraz. Zein urtetan gaude, Segovian zein urtetan sartu zinen? 75ean hasieran edo 74 amaieran. Abendu urtarrila hortxe. Segoviako iesaldiaz hitz egiten dugunean, argi eta garbi dago, hortik lehenago ere izan zen beste saialdi bat, ezta? Ateratzeko, bertan bera gelditu zena, hor txibatazo bat gertatu zelako, ezta? Bai, bueno, etzen horretaz txibatazoa, baina bai, guri laguntza eman behar zigun komandokideak eta erori ziren komando horretan infiltratu bat zegoelako el lobo famatua eta ordu momentu batean salaketa egin zuen eta prestatu zuten ja poliziak nola harrapatu komando horri, baina ez gure kontuarengatik etzekiten ezer, eta kostatu zezaien oraindikan hilabete bat aurkitzea, edo aurkitzea guk ja egina genuen zulo. Eta zenbat preso zeundeten Segovian? Bigarren saialdi hori prestatzen hasi zinitenean zenbat? Zenbat egongo ginen. Bueno, atera ginen 29, egongo ginen 60 bat edo. Eta gutxi gora bera, esan duzu, 29 atera zinetenak, etakoak zineten gehienak Euskal Herrikoak? Bueno, hori prestatuta izan zen, eta ordurako ja bazegoen eta zatikatuta alde batetik militarrak eta bestaldetik politiko-militarrak, eta bigarren saio hau antolatu zuena eta egin zuena eta izan zen politiko-militarrak, bai, PM-ak izan ziren. Eta, baina proposamena egin genien guztiei parte hartzeko eta atera ginenok izan gehienak bai PM, gero militar batzuk ere gutxiago zeuden, hor kartzelan militarrekin lerrokaturik gutxiago gelditu ziren Segoviako kartzelan bentsat, baina horiek ere parte hartu zuten, gero eta 6ekoak elekairekin eta troskistak edo zirenak, horiek ere, eta gero beste 2 edo 3. Beste 2 anarkista kataluniarrak, Oriol eta Carlos García. Espetxe militarra zen? Edo espetxe zibila zen? Espetxe arrunta, teoria mailan segurtasun espetxe bat. Bueno, eta ateratzeko erraza itxura guztien arabera, ze tresna zen eukaten hortxe zuloak egiteko? Hori komijietan eta agertu diren tresna horiek, kollarak, tenedoreak, leioetako itxegiteko edo itxisteko eta erabiltzen diren barra horiek eta horrelako tresneria. Eta nondik atera zineten? Zuloa nondik egin zineten? Egin genuen, bueno,
erabiltzen etzen komun batean, komunean. Bazegoen hor itxia paretarekin eta bakarrik atea zuen, eta hori topatu egin genuen hori, eta bazegoen zatitxo bat estua komuna eta itxita zegoen, komuna horretan sar zitekeen patiotik, baina bazuen gero beste ate bat, gela bat atxilotu entzako gela bat izanen baliz bezala, eta barnekaldeko pasillo batean ematen zuena. Baina ate hori itxita zegoen beti, bazuen bere zulotxoa begiratzeko eta funtzionarioak begiratzeko, gela guztietan bezala, eta baina hor ez zuten begiratzen. Eta hortxe, kalera zenbat metroko... Bueno, sorte ona izan genuen, eta berehala hor bertan vertikalean bazegoen hortikan pasatzen zen errekatxo bat, lurrazpiko errekatxo bat, baita ere errekatxo horrek biltzen zituen estolderietako iriko hainbat urzekinak eta baina hor vertikalean bertan, hori bai. Errekatxoaren gainean bazegoen harri handi bat, alako bobeda egiten zuen edo, eta hori mugitu behar izan genuen, hori izan zen eman zigun, lan handiena eman zigun. Beraz, guztira bidea egiten eta harri hori mugitzen, zema demora eman zenuten? Hasi ginen abendu aldera, Gabonetan edo hasi, eta ez dakit zenbat astetan edo mugituri, baina apirilean egina zegoen guztia. Beraz, nahiko azkar egin zenuten, ez da? Eta 29 lagun horien artean, eta atera zarete, nor daukazue zain? Norbait daukazue zain? Bai, kanpotik prestatu ziguten, errekatxo hori, argitara ateratzen zenean, eta, bazegoen errekorride bat, ibilaldi bat, ez dakit 2 kilometro, edo 2 kilometro terdi bat, edo hortikan. Eta errekatxo hori ateratzen zenean, bazituen berja bat. Eta orduan kanpokoek aserratu egin zituzten, eta berriro lotu zerarekin edo argizariarekin edo disimulatzeko, eta hor heldu, hoiek kendu, hortik atera, barrote horiek kendu, hortik atera, eta bai, kanpoko laguntza komandoa hor zegoen gure zain, eta eraman ziguten kamioneta arrun batera, baituta, horretarako baituta. Eta 29 lagun kamioneta horretan sartu zineten. Bai, eta kamioneta horrekin joan ginen iesaldirako ongi prestatuta zegoen kamioi batea. Eguneko argiarekin atera zineten goizaldean, nola izan zen? Bai, bazkaldu genuen eta berehala. Beraz, bazkal ondoren, arrotzaldean atera zineten. Kamioneta batean eta gero kamioi batean, nolakoa zen kamioi hori? Mozorruta zegoen, egur karga eramaten zuen, benetakoa, baina barnetik zuloa egiten hor guztiak sartzeko nahikoa, justu, baina sartzeko nahikoa. Eta hor, hori isilikan eta badazpada ere, kanpotik zerbait entzuten ote zen edo. Segoviatik Euskal Herriraino ez da bide laburra, ez da? Ez da bide laburra, eta horrelako kamioi handi batekin are gutxiago, noski, 5 ordu edo, bai, bidaian ibili. Eta bidean problemarik arazorik izan zenuten? Ez genuen izan batzutan, norbaitek esaten zigun, bai, orain pasatu dute, Guardia Zibila pasatu da kontrako norabidean, eta baina, ez. Kamioian irakurtzen zuten Transportes Jose Mari, eta aurrera, ez da? Iritsi zarete Euskal Herrira, ez dakit nondik sartu zineten herriberaldetik, edo... Hori, klaro, guk ez genituen, lehioak eta ez genituen hori ikusteko. Baina, Aurizperrira iritsi ginen, Aurizberritik kanpo, hemendik pasata, bazegoen borda bat,
ez dakit ze izena zuen, baina, borda baino gehiago alako biltegi bat zen, baita ere biltegi eta olako zerbait zen, eta hor, gelditu ginen. Hasieratik bazen egiten helmuga hori zela, Aurizperrira iritsiko zinetela, edo bat-batean utzi zintuzen bertan? Ez, hori komandokoek bazekiten, hor zuten hitzordua. Bueno, Aurizperrin zaudete, eta zuen helburua muga pasatzea, bestaldera joatea, ez da? Oinez. Eta zenbateko bidea zegoen hor? Oso luzea ere, etziteken izan. 15 minutuko bidea zela esan ziguten. Zen olako 15 minutu. Bai. Zuek espero etzen dituzten poliziak zeudelako mugan. Bai, hori gertatu zen, garaiaietan zeuden beste ekintza batzuk oraindikan martxan, adibidez, baituta zegoen industrial bat, Berazadi izeneko bat, por cierto, gero hil zutena, eta baita ere aurreko egunean edo egun hartan bertan, baita ere bapatean, iparraldean, bi polizia gazte atxolatu zuten, guri laguntza eman ziguten komandokoek, muga pasatzeko komandokide batzuek eta harrapatu zituzten bi polizia eta horretan entretentu ziren dirudienez. Eta Bixente, 29 lagunak sakabanatu egin zineten, obe ies egiteko? Hor dudatan egon ginen mugaldea pasatzeko, muga pasatzeko komandoa heldu etzenez, etzen agertu eta ez genekien zer gertatu zen edo, eta horri bilegiren dudatan zer egingo genuken edo Iruñera bueltatu eta bitartean berrantolatu berriro pasabidea edo atera. Eta erabaki genuen, asamblean, erabaki genuen ateratzea. Hor ere asamblada egin. Oso ongi, aizu, eta arazoak gertatu ziren, hortxe poliziak zeudelako, tiroka hasi zineten, zuek ere armak bazen ermatzen? Bai, batzuk armekin eta bapatean pista batetik joten ginen, esan ziguten pista horretatik 15 minutuko bidea zela eta, baina pista horretan ikusi genuen edo ja gaue zen, baina entzun genuen eta linternatxo bat, lanparatxo bat ikusi genuen eta bazen guardia zibil pare bat. Alto a la guardia zibil. Eta orduan, altua eman ziguten, tiro batzuk sortatu ziren eta sakabanatu ginen genuen moduan, bakoitzak alzuen moduan. Zauriturik izan zen? Bai, hor bat, gero... Zuetariko bat? Bai, gero zuzen ere galdu zuen, ez dakit ezkerrekoa edo, eskua galdu zuen. Fangio goitizeneko bat lasartekoa. 29 lagun, 29ak atxilotuta gertatu zineten? Ez, lau salbatu ziren. Hori gertatu ondoren, indartsuen ibiltzen ginen, eta korrika eta presaka leku guztietatik, ni seguru nago mugan bertan egon nintzela, baina ez genekiela zein aldetan zegoen. Eta momentu batean, taldetxo batean nengoen, 7-8 joten ginen hor, eta momentu batean beste aldetik, ni seguru nago, beste aldetik tirokatu ziguten. Hor beste zauritu bat izan genuen, harrapatu zuten baita ere, eta guk jaitsi ginen jakin gabe nora, baina azkenean auritzera izan zen, auritzera. Eta salbatu ziren lau, hain zuzen ere dorpean ibiltzen zirenak, edadearengatik, edo adinarengatik, edo indar fisikoengatik, edo... Aulen zeduen. Aul, bai. Eta hoiek erabaki zuten, ikusi zuten Aurizperri, hor Aurizperritik kanpo, oraindik daude hor, halako urbanizazio txiki bat dago, txaletak eta normalean utxik daudenak eta oporretan izan ezik, eta horretan sartu ziren, eta hortikan antolatu izan zuten gero ja, iesaldia beste aldera, eta gero erbesteratuak izan ziren, baita ere konfinatuak, Lil de Jö. Horiek beraz, 3. iesaldia prestatu zuten, ezta? Bai. Atxilatuak izan zarete, Iruñera ekarri zintuzteten? Bai,
Iruñera lehenbizi Iruñera, eta gero, bueno, erabaki zuten nola barreiatu, eta niri tokatu zitzaidan, Kartagenara jatea. Bueno, Kartagenako odisea beste batean ezagutuko dugu, detaile franko ezagutzen ditugu, zure iesaldi horretaz, Segoviatik atera, Aurizperrira iritsi, muga-mugan ibili, berriz ere Iruñera, eta hortik Kartagenara, Kartagena zenba denbora eman zenuen, gutxi gora bera? Urte betea, justu. Eta horren ondoren amnistia, eta kalera, eta hortik aurrera politikan bete-betean sartu zinen, gaur egun arte. Mi esker honitz. Zuei. Nahi duzun arte, ongi izan, 40 urte barru gurekin izanen zarelako. Aio. Goizeko 11 dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak.